Bueno, arratsaldeon eta eskerrik asko hemen izateagatik. Hotza egiten dut etxean egoteko giro dago, baina zuek hemen ikustea benetan eskertzekoa da. 21. Mendeko emakume idazleak, hori da ziklo honetako titulua, eta gaurkoan 21. Mendeko idazle eta emakume bat dugu gurekin, Goizalde Landabaso. Arratsaldeon, zer moduz? Arratsaldeon, oso ondo, arratsaldeon denoi, eta eskerrik asko etortzagatik. Garai hauetan beti galdetzen dugu, pasatu duzu edo pasatzekotan edo pasatzeko itxaroten ari zara? Pasatu dut. Pasatu dut urte hasieran. Eta ondo zaude? Ondo nago, pasatu dut eta gainditu, eta hori, ondo. Pues ya está, sortea duzu. Virus guztiak berrindartuta virusei esker. Bez? Eta jaz duzu beste askok daukagun bildurra, ez? Noiz hartuko digu? Bai, egia da, lasaitasun apur bat ematen duela pasatzeak, eta batez ere ondo pasatzen baduzu, Noski. Baina, bai, irtetzen zarenean kalera, beste lasaitasun batekin irtetzen zara. Superwoman zara. Hori da, emakume bionikoa. Bueno, gaur Goizaldekin batez ere liburu honi buruz hitz egingo dugu. Gauz askotaz hitz egin dezakegu, baina liburu honetaz batez ere, ze liburu hau argitaratu zuen pasaden udazkenean, bukaeran kasi-kasi, ez da? Durangorako atera zan. Bueno, urtia dira ja hasi zinela idazten, urtia dira kazetaritzan ere hasi zinela. Esan behar dizuet gauza bat, gu lankidea gara, eta begira, momenturen batean ikusten baduzue hurbiltasun gehiegi daukaguela barkatu eta esan, osea ez izateko hain hurbilekoak. Urte asko dara mazkiguta lanean elkarrekin. Bueno, esan dezagun Goizalde, Bilbotarra, 1970an jaioa, eta esaten arikinan bezala, hau Krakobia da azkeneko liburua, zure azkeneko liburua. Pista batzuk, jakiteko zertaz doan, ez dakit irakurri duzuen, baina ez baduzue irakurri ere, pista batzuk, asmatzeko zertaz doan liburu hau. Lehenengoa, bizar urdinda gizona, La Barbe Blue, ni izango tenaiz gorpu bilakatuko duen beste emakume bat. Lo gutxi egitearen albo ondorioak izango dira, baina dena urdin ikusten dut. Soinean daramadan oiala, zabaia, tarteka zabaltzen izara, ni ere urdina naiz. Hau izango litzake lehenengo pista. Bigarrena. Hiltzaile zikina luok, ez duzuen irekin amaituko. Atoan hitzartu naiz, mesanotxerik ez dago, argia pizteko lanparatxoa ere ez, led argiak, Saturnoko eguzkia, nora ez galanta ez dakit non nagoen, hau ez da amez gaiztoa, zerua ote. Eta hirugarren pista, uste dut honetan ja, asmatuko dugula. Aber, zelan ez dagoela lekurik geletan, utz ezazu hortxe bertan, 5. eta gero pentsatuko dugu zer egin berarekin. Bai. Ospitalean gaude. Ospitalean gaude, hori da. Ospitala esaten dute ez leku bat dela, baina egia da pertsona batzuentzako dela lantokia, eta beste pertsona batzuentzako dela bizitokia denbora luzean, ez? Badago jentea denbora luzea ematen duela horrelako leku batean, ez? Ez lekuak esaten diote, baina nik uste du denborarekin, lekuak eta kokaguneak izango direla, ez? Gure kokagune ohikoak. Karo, batzutan oso urrun sentitzen ditugu, ez baditugu zapaldu behar, baina momentu batean eta batez ere zerbait gertatzen bazaizu, edo adinean aurrera bazoaz, hasten zara leku hauek bizitatzen. Eta orduan, ume jaio berriak bizitatzeko bada, zoragarri, baina normalean ez da izaten, eta leku oso bereziak dira. Arau propioak dituztenak, ez lekuak diren neurrian ez denboran daude baita ere, eta, batzutan gogorrak dira. Hauek dira lehenengo eta bigarren orrialdetako testuak, eta argi dago, etzenekizula nuntzinean, Saturno ote da, zerua ote da, bizar urdinarekin ari naiz hemen,
Bai, hasieran, nire, hau honek oinarria dauka niri gertatu zitzaidan gauza batean, eta egia da nire apur berezia izan zela, supongo guztiena izaten dela berezia, ez? Eta niri ere pasatu zitzaidan personaje horri pasatzen zaiona, heltzen dela leku batera, eta erabat, nora ezean dago, ez dakit non dagoen, ez? Eta oso gogorra egiten da horrelako egoera batean, ze gainera lehenengo gauza horrelako lekuetan sartzen zarenean egiten dutena da, erantzi egiten zaituzte eta oihal bat jartzen dizute eta hor gelditzen zara. Uste du simbolo bezala eta metafora bezala zoragarria dela, ze hori da zarena, ez? Oihal bat eta azpian dagoen gorputz hori. Eta hortik abiatuta, lehenengo personajeari pasatzen zaio, kostatzen zaiola egokitzea eta jakitea non dagoen, eta hortik aurrera badirudi leku honek bere rutina dauka, eta orduan hasieran rutina berrietara egokitzea oso zaila egiten da, baina gero apurka-apurka zu ere errutina horretan sartu egiten zara, eta dagoeneko badirudi horko erritmo horretan zaudela, eta ez kanpoan dagoen horretan. Baina hasieran ez dakizu nun zauden ere. Hori da. Nun zauden eta zer pasako zaizun, eta zer egingo dizuten, eta ez dago komunikazio erraz bat gertu dauden pertsona horiekin. Eta bitxia da, ze ez duzu inor ezagutzen, baina zure bizitza uzten duzu pertsona ez ezagun horien eskuetan, eta ez daukazu ez da denborarik pentsatzeko, eta hori da personaje honei pasatzen zaiona, ez du erabakirik hartzen. Eramaten du, bideak apurka-apurka eramaten du, eta ez ditu erabakiak hartzen, baina neurri batean hartzen ditu, ez? Konfiantza osoz esaten du, hau da nire bizitza, zuen eskuetan uzten dut, eta zuek erabaki ezazue zer gertatzen zaidan hemendik aurrera, ez? Baina hasiera honetan behintzat galderak agertzen dira. Denbora oso kontrolatua dago eleberri honetan. Hasieran behintzat badakigu hasiera 5 eta 4 gutxi gora bera dala, bukaera izango da goizeko 11 oso finkatua dana, tartean egun batzuk ere pasako dira. Zergatik bilatu duzu hori, ordutegiaren zehaztasun hori? Hori da zaiena iruditu zaidana, batez ere amaiera, baina, nik uste dut denbora zehazten duzunean, zuk ere erritmo bat markatzen duzu. Eta gure bizitza horrela doa, denborak markatzen du eta ezin gara bizi erlojurik gabe. Gogoratzen dut, aspaldi etorri zela persona bat atzerritarra Bilbora eta afaltzen egon ginen berarekin, eta esan zigun gauza bat, ni harrituta geratu nintzen, eta esan zian, Bilbon zenbat erloju dago kalean. Eta gero, fijatzen bazara, etengabe dago erlojuren bat, farmazikoa, edo temperatura eta erlojua eta ordua ematen duena. Orduan, gu bizi gara erlojuak markatua. Eta horra, sartzen zarenean ere, amaieran eta hasieran erlojuak markatzen du. Eta hori da, errealidade normala kakotxoen artean, normaletik hurbilen dagoena, ez? Eta hori markatu nahi nuen. Hasiera eta amaiera eta gero erdian, dago gauza bat, berunaren antzeko gauza bat, ematen du denbora ez dela pasatzen, ez dagoela ordurik edo badago ordua, baina denbora beste modu batera neurtzen da, ez? Denbora markatzen du, otorduek markatzen dute, sartzen den jenteak markatzen du, baina ja ez da denbora arrunta, ez? Eta nik pentsatu nuen orduak markatuta hasieran eta amaieran, erritmo horrek nabarmenago geldituko zirela, ez? Hau da, hurbilen dagoena errealidade ohikotik markatuta dago, eta bizigaren abiadura horretan dago. Eta bestean ez dago ordurik. Eta orduan da, ez dakit, kasi modu, naturala ez da, ez? Baina bai gorputzaren araberako eta gorputzak eskatzen dizunaren araberako denborak dira, ez? Zure esperientzia ospitalekoa esan dizuet lankidea garela eta ezagunak eta orduan badakigu noiz gertatu zen, urte batzu pasatu dira. Eta zergatik orain idatzi hau? Ez dakite, zergatik ez hori gertatu zanean handik urte betera edo utzi dituzu urte batzu 10 urte pasatzen. Bai. Lehenago etzan posible hau idaztea?
Nik uste dut, zerbait idazten hasten zarela, ez folio edo ordenadorearen aurrean jartzen zarenean, baizik eta askoz lehenago hasten zara, zelan esan, garatzen, ez? Zergatik, nik uste dut, nik behar dut nire liseriketa astiro doa, fizikoa eta bestea ere bai. Orduan, nik behar nuen denbora pasatzea eta pentsatzea gertatutakoan eta zelan kontatu, ez? Ez nuen drama bat kontatu nahi eta humorera itzuli nahi nintzen. Eta humorerako denbora ere behar da. Hau da, nik uste dut, nire kasuan behintzat, denbora pasatu behar da, humoreak bere lekua har dezan, ez? Esatu baterako, pandemia honetan, azkenengo literatura labealdian fijatzen bazara, inork ez du idatzi pandemiaren gainean. Ez dago libururik horren inguruan. Baina aipatzen da, aipatzen da. Baina oso gainetik. Eta ia denbora markatzeko igual, baina ez pandemiari buruz hitz egiteko. Hori da. Igual esateko non gauden eta ze denbora dan, baina ez bizitzen ari garena. Eta nik uste dut horregatik dela, behar delako denbora pasatu honetaz idazteko. Eta niri ere pasatu zitzaidan, gero egia da, nire bizibidea ez da literatura, eta orduan horrek ere beste lasaitasun bat ematen du idazteko orduan, ez? Orduan nik denbora asko pasatu da, baina banikian idatzi nahi nuela eta lagun bati esan nion behin, hornetaz idatzi nahi dut eta humorearekin idatzi nahi dut. Eta esan eta jarri nintzen, uda batean hasi nintzen idazten, gainera, liburu honek argia dauka, ze udaberrian gertatu zen, eta orduan udaberriaren argi hori nik uste dut modu batera ikusten da. Eta nik ere idatzi nuenean liburua uda zen, eta egun argitsuak ziren, eta orduan, iruditu zitzaidan horrelako istorio batek behar duela, batetik umorea eta bestetik argia. Eta horregatik pasatu da inbeste denbora. Osea, tonua hartzea, erabakitzea ze tonutan nahi zenuen idatzi, hori izan da zaiena. Bai, eta hori izan da zaiena. Eta bideratzea, ez? Eta batez ere umorea, zelan heldu historia honi umoretik, ez? Eta, hasieran lehenengo urteetan, pasatu eta lehenengo urteetan, ez nuen pentsatzen. Gainera, tartean beste historia batzuk kaleratu ditut. Ona heldu arte. Esan duzu argitasuna daukala liburu honek, gertatu zenean udaberria zelako, eta idazten ere udan hasi zinelako, eta esaten duzu, Lekeition hasi zinela idazten. Eta zein tokitan ere esaten duzu? Bai. Ni ez naiz oso, hondartza zalea naiz, baina zait gustatzen eguzkitan egotea, eta beti joaten naiz desorduetan hondartzara. Eta orduan, goizetan, jende guztia hondartzara joaten zenean, nik topatu nuen leku bat wifia zuena eta kafe oso ona. Eta orduan horra zinintzen idazten, berez ipazter da, ez da Lekeitio, baina Lekeitioko sarreran dagoen hotel batean. Oso aproposa idazteko. Bai, inorrezen egoten, entzuten zian txoriak, ospitale baten zera nolabaiteko kutsua bazuen lekuak. Isiltasun hori behintzat bazuen, hori da, eta lasaitasuna, eta erritmoa, eta bai. Nik ez dakite, ez da, errexea izaten, eleberri bati buruz hitz egiten dugunean, ez dakizu sekula zenbat jendek irakurria duen eta zenbat jendek ez. Orduan ez dakizu noraino esan eta noraino isildu, ez? Bestela, graziak entzen dio zure bai. Baina, orduan ez dakit, Krakobia titulua, esan dugu, kontatu dugu, ospital batean gertatzen da kontu hau, hemengo ospital batean, hori ere esan dezakegu. Bai. Eta Krakobia du titulua. Zaten duzu, baina zergatik Krakobia? Honetaz asko galdetzen diate eta bat izaten dut, ez dut asko aurreratu naiz egongo da jentea irakurri ez duena. Nahi duzuna, ez duzu gehiagirik esan behar. Esango dut, Krakobia hitzak berak baduela kra hitza, eta nik uste dut oso garrantzitsua dela, ze hau krak baten kronika da. Orduan, uste dut oso aproposa dela, baina nik uste dut ataka larrietan gaudenean eta sakon-sakonera heldu garenean behar dugula danok helduleku bat, eta behar dugula denok itxaropenerako ate bat. Eta Krakobia ate hori da.
personaje honek daukan itxaropenerako atea eta bizirik irauteko daukan heldulekua. Bidaiatzea gustatzen zaizu, ezta? Bai, gustatzen zait. Igertzen da. Krakobia ez dut ezagutzen, Bueno, Baina hor daukazu erronka, pendiente Bai. daukazu erronka. Baina, esan nahi dut, eta olako tituluak, beste eleberri baten titulua, Brandskit, Bai. horire oso sonoroa da. Bai. Toki, bueno, Brandskit existitur ez da existitzen. Ez da existitzen, ez. Gudakigula behintzat. Ez, bueno, bai, ez dakit, baina ez dut Ja, uste. baina Brandskit, Krakobia, oso sonoridade bereziko izenak dira. Bai, niri tituluak gustatzen zaizkit. Ze iruditzen zaitela azalarekin batera, zelan esan, fatxada bat, eraikinaren fatxada. Eta hori zaintzea gustatzen zait. Eta horri bueltak ematen dizkiot. Bueno, izan ere, bere berezko izena ezen Krakobia. Hasieran pentsatu nuen izena izan zitekela gaur ez zara hilko. Gaur ez zara hilko. Gaur ez zara hilko. Baina lagun batek esan zidan, hori ez, ahaztu izen hori, eta egin zidan olako razonamendu sakon bat, eta konbentzitu ninduen. Eta orduan, berak esan zidan, Poloniako horri tira egin. Eta, buelta batzuk eman nizkion, eta azkenean Krakobia gelditu zen. Iruditzen zait, deigarri, erosketa egiteko orduan, liburu denda batean ere, izenburuek deigarri deitu egiten daute. Atentzioa deitu behar dizuta, Bai, eta azalak ere bai, eta horregaitik pentsatu nuen, azala nahi nuela berezia izan, eta titulua ere bai. Eta egia esan, nire asmoa zen Krakobia zuzenean jartzea, baina estruktura hori erabaki zuen erengo Asier Beltzak, erengo diseinatzaileak, eta oso ideia ona iruditu zitzaidan, badalako oso adirazgarriak jauzi egiten delako personajea ere bai hemen, ez? Eta, ematen du kristal bat, hautzitako kristal batekin idatzi dituzula gainera liburuak. Krakobia, Brandskit, ematen dute hotza izen horiek. Etzoa sekula bestakite... Bai, gustatzen zaizkit. Brandskit ere leku hotzak esanguratsuagoak dira, eta nik uste dut historia gehiago daukatela, errezagoak dira historia kontatzeko, ez? Gizakia oso hotza da gauza batzuetan eta erabaki batzuetan eta hartzen dituen erabaki askotan, ez? Beroa ere bada, baina hotza da alde iluna, ez? Eta daukan zati hori basatia edo piztitsuagoa, ez? Eta gustatzen zait hori ateratzea, ze errezena da beroa, ez? Eta alde ona eta hola, baina interesgarriena iruditzen zait eta literarioki ere gehien ematen duena hori dela. Hotza dela. Bai. Eta Krakobia hitz egiterako esango zenuke autofikziozko eleberri bat dala edo nola kalifikatuko zenuke? Ez zait gustatzen asko klasifikazioak, badakit jendeak behar dituela. Nik esango nuke benetan gertatu zen gauza batean oinarrituta dagoela eta personajeak eta biok amankomunean gauza asko ditugula. Zenbat? Eunekotik zenbat? 170 esate baterako. Bai, nire gandik asko dauka. Gertatzen dana da, nik uste dut berak hartzen dituen erabakiak, nik 10 urte behar izan ditut erabaki horiek hartzeko, eta berak momentuan hartzen ditu. Claro, hori, denborak ere hori abantaila bada, denboraren abantaila, ez? Eta berak duen, errealidadea begiratzeko distantzia hori eta umore hori, eta ironia hori, nik batzutan daukat, baina ez beti. Eta uste dut horretan diferentea dela. Eta gero hor daude personaje batzuk existitzen ez zirenak, eta beste batzuk existitu zirenak, eta gertakizun batzuk pasatu ez zirenak, eta beste batzuk pasatu zirenak, ez? Baina baita ere konpartitzen dugu esatetarako minaren inguruko dekalogo hori esan dezakegu, ez? Berak min fisiko handia pasatu zuen, eta nik ere bai, eta bai izan da modu bat, zenik pasatu nuen mina
ez du gogoratzen. Nire gorputzak momentu batean gogoratzen du. Memoria dauka, baina ez da eguneroko memoria. Baina berak oso bizirik daukan, oso presente dauka min hori, ez? Min fisiko hori. Esan nahi duzu, idazterakoan esate baterako, etzenuela ondo gogoratzen pasatutako mina? Bai. Intelektualki gogoratzen dut, badakit pasatu nuela, eta norbaitek galdetuko balit, mina pasatu zenuen, nik erantzungo nuke, bai, min izugarria pasatu nuen. Baina esplikatzeko orduan, azaltzeko orduan nolakoa izan zen min hori? Behar izan dut, folio baten aurrean jarri, eta idazten hasi orduak eta orduak pentsatzen mina. Osea, pentsatu behar izan dut mina. Berak bizi du mina, eta nik pentsatu behar dut mina. Hori da igual aldea. Bai, hitz egokiak jartzeko egin behar duzu ariketa hori. Hori da. Jarri paperaren aurrian eta orduan pentsatu nola izan zen prozesu guzti hori. Bueno, hemen pertsonaiak dira gaixorik dagoena, beste gaixo batzuk ere, ze hor beti ospitaletan egoten da tratua, zu bezala ospitalean dauden beste batzuk ere, medikuak, erizainak, hor koloredunak erabiltzen duzu. Koloredunak. Bai, ze egia da kolore asko, oraindik ere ez dakit bereizten koloreak, Hor kategoria oso bat dago, ez da, rosak, fin. Bai, kolore bakoitza da lanbide bat. Kontua da, batzuetan koloreak nahastuta agertzen ziren, eta agian erizain bat agertzen zan beste kolore batekin, eta despistatu egiten nintzen, ez? Bai, eta berari pasatzen zaio, ez daki izaten erizaina den, edo laguntzaia den, edo medikua den, badaki gitxo gora bera medikuak zeintzuk diren, bestelako jerarkia bat agertzen dutelako, ez? Baina beste hor bizilagun guztiak berarentzako dira koloredunak horregatik, eta harremana egiten hasten denean, orduan izena hartzen dute, gehiago ikusten dituelako, ez? Baina egia da hor, badagoela joan etorri asko langileen artean, ez? Eta hori bai gogoratzen dut, joan etorri ikaragarria zegoela, ez? Mugimendu handia. Mugimendu handia, batzutan etortzen zian batzuk, beste batzutan beste batzuk, ordutegi aldaketak, pentsatzen dut horrek zerikusia daukala lanbidearekin, berarekin, ez? Eta orduan ikusten zan, egoera ere batzuk, pentsatzen dut kontratuak izango zirela oso bizkor basatzen ziren horietakoak. Gero beste kexa bat izaten da ospitaletan, ez da zenbat zarata, atiak zarata ateratzen dute, ez dakiz zergatik ez dioten botatzen 3-en-1 edo zerbait ez egiteko hainbeste plin-plun, ez? Bai, eta zelan sartzen dan jentea, ez? Hor zarata handia dago, eta nik uste dut personajeak isiltasuna handia daukala, eta uste dut dela erabakitzen duelako isiltasun hori dela bere mundu pribatua. Ez dagoela modurik izateko pribatutasuna, ze komunian dagoenean ere sartu egiten dira, ez dago modurik. Eta orduan, eraikitzen du espazio bat, isiltasun espazio bat, berea bakarrik izango dena. Eta hor bizi da bere isiltasunarekin, ez? Eta hor egiten ditu galderak eta kontakizunak eta asmakizunak eta zenbat erreferentzia kulturalak, zenbat idazle izen, artista izen, musiko izen... Bai, uste dut isiltasun momentu horiek pasatzen dituela horrekin, ez? Liburuekin, musikarekin, eta horrek eramaten du beste uniberso bat sortzera beraiekin batera, ez? Eta eskerrak horri, eskerrak personaje honek behar ditu heldulekuak, ez bakarrik Krakobia, behar ditu bestelakoak, eta berarentzako liburuak, literatura, poesia, pelikulak, musika, horrek dira bere babesa, ez? Bueno, historia ondo bukatu zen. Bai, ondo bukatu zen. Eta gainera, bukatzerakoan, zuk eskerronak ematen diozu bertan lan egiten duen jendeari, eta, bueno, horrela badakigu. Nik ez dakit zerbait gehiago esango zenuken liburu honi buruz. Destripatu gabe, baina zer esan dezakegu gehiago Krakobia honi buruz? Bueno, nik aipatuko nuke umorea, ez? Uste dut umorea garrantzitsua dela, umore beltza da, umore ironikoa, umore surrealista, niri gustatzen zait umore hori, iruditzen zait umorea dela neurri handi batean salbatuko gaituena, ez? Eta humanizatzen gaituena baita ere, ez? Umorerako behar da, aldarte bat, eta behar da baita ere
erlatibizatzeko jarrera bat, ez? Eta uste du talde horretatik badaude idazle asko eta pentsalari asko eta filosofo asko umoreari buruz idatzi dutenak eta pentsatu dutenak eta osnartu dutenak. Eta uste dut umorea oso gutxietsita dagoela, baina umoreak daukala gauza bat, libertade bat, beste genero batzuk ez dutena eta beste beste sentimentu batzuk ez dutenak. Umoreak babes guztiak suntzitzen ditu, ze umorearen aurrean, bigarren mailakotzat hartzen dugunez eta ez diogunez garrantzirik ematen, gure babesak ere bajatu egiten dira. Eta umoreak dauka zuzenean gure barrura sartzeko gaitasuna. Eta era berean urrundu egiten zaitu kontatzen ari zaren historia horretatik. Hori da, eta babestu ere egiten zaitu, ez? Jende askok, seguru, bat egindula zurekin, eta esan duela, hauxe, desde luego, hauxe, pasatu zitzaidan, hauxe, sentitu nunik ospitalean, norbaitek egin dizuelako komentarioren bat edo? Ez, baina bai esan didate oso sasuntzua egiten zaiela umorea, eta gogoa zutela irakurtzeko umorea, eta ulertzen dut bizitzen ari garen garai honetan umorea behar izatea, ez? Ze uste dute gizakiaren drama irensteko eta jasateko eta aurre egiteko, ez, gure existentziari, umorea oso sasuntsua dela. Ze, uste dut, garrantziak kentzen diola benetan garenari, ez? Ez gara garrantzitsuak azkenean, ez? Eta orduan, har dezagun bizitza eta har dezagun pasatzen zaizkigun gauzak umore pixka batekin aurrera egiteko, ez? Errexia zatia, baina gero... Erreza da, baina, nik ere behar izan ditut 10 urte. Lehen esan duzu, profesionalki ez ara honetara literaturara dedikatzen, baina denetarik idatzi duzu, poesia, eleberria, saiakera, kronika bat, ez? Korte bat mesedez aspaldiko liburu hori ere bai. Ez dakit, ez duzu batean... genero batean edo bestean zure burua hobeto ikusten, denetan topatzen duzu zerbait, momentu bakoitzean bat aukeratzen duzu, ez dakit, arrazoi diferentengatik. Gustatzen zait asko esperimentatzea, eta iruditzen zait gure literatura txikia, hiztun gutxi duen literatura honek, behar bada behar duda daukate, baina behar bada behar du literatura normal bat kanonaren barruan dagoena, baina iruditzen zait, bide guztiak dituela zabalik gauza ezberdinak egiteko, eta probatzeko, eta arriskatzeko, eta ez dut ikusten. Ikusten dut, badirela idazle batzuk, arriskatzen dutenak, eta gauza ezberdinak egiten dituztenak, eta bide berriak jorratzen dituztenak, edo bide berriak zabaltzen dituztenak, baina gero eta kanon horren barruan literatura unibertsalak daukan edo munduan dagoen literaturak dituen bide hoietan barruan dauden joerak eta errepikatzen ditugula etengabe. Eta, agian izango baken ituzke 20 milioi irakurle, baina ez daukagu eta nik uste dute probatu eta usartu beharko ginatekela gauza diferenteak egitera. Baina horrek esan nahi du bide errexena ez duzula bilatzen. Betire, bide berri bat jorratzeko, instrumentuak ere berriak izan behar dute, tonoa hartu, lan handia hartzen duzula. Bai, baina ez naiz bizi literaturatik. Ikusten dut nire lagunak diren idazleak eta literaturatik bizi direnek zenbat burua uste daukaten, eta batzuetan ze zaila egiten zaien benetan idatzi nahi dutena idaztea, ze hortik bizibidea atera behar dute, eta orduan enkarguak, ez dakiz zer, askotan amaitzen dute egiten nahi ez dutena, ez? Eta denborari gabe, gainera euren liburuak idazteko. Bueno, zuk kasetaritzan egiten duzula, baina aparte idazten duzu astero egunkarian, berrian, horrek ere badu bere zailtasuna, ez da? Ikaragarria, astero pentsatu behar duzu zerbait, eta egia da, aste batzuetan ez daukazula burua eta, lehenkoan pasatu zitzaidan gauza bat, idatzi nuen nire bizitzako zutaberik onena, eta galdu da.
Bai, galdu da inframunduan, eta deitu zidaten egunkaritik esanaz, aizu, zure zutabea, ez da, hau bidali diguzun hau, ez da zutabea. Eta orduan, konturatu nintzen, nik ez dakize pasatu zen. Baina ordenagailuan galdu zen. Bai, galdu da bidean, gordetzeko orduan agian txarto gorde nuen, nik ez dakiz ere egin nuen, horrelako gauzak pasatzen dira batzuetan, baina galdu zen. Eta orduan harineketa baten idatzi behar izan nuen zutabe bat. Konturatu nintzen, eta berriako kazetariari esan nion, egunen batean, norbaitek galdetzen badi zein izan da, zure bizitzan idatzi duzun, zutaberik onena esan beharko dut, hau dela, inoiz kaleratu ezen ura, ze denbora pilo bat pasatu nuen zutabe hori idazten, eta galdu egin da. Eta horrelakoak pasatzen dira. Gero idatzi zenuena, azkar batean idatzi zenuena, batzeukan zerikusirik aurrekoarekin? Bat ere. Bestea kostatu zaidan asko dokumentatu eta gero konturatu nintzen, eta orain zer idatziko dut. Eta izan zen, urgentzizko gauza bat, ez? Baina egia da, astero idazteak lan asko ematen duela, eta gainera burua izan behar duzu etengabe txip hori jarrita, zer konta izateko. Eta bestetik, oso eskertuta nago, ze bada tala bat, aukera ematen dizuna, zure kezkak azalerazteko, eta, beste lekuetan azaldu ezin dituzun gauzak, eta esan ezin dituzun gauzak esateko, ez? Orain, niretzako miresgarria da egunero horrelako zutabeak egiten dituztenak. Ez dakizelan egiten duten, baina iruditzen zait miresgarria. Ardura handia da, ze beti zerbait interesgarria eta aktualidadearekin loturaren bat daukana kontatzeko asmoarekin, eta oso modu azkarrean egin beharrekoa, ez da bat ere erresa. Eta poesia asko gustatzen zaizu. Bai. Gehien gustatzen zaidan, nik uste dut poesia dela. Ze iruditzen zait dela literaturaren oinarria, ez? Eta poesiak dauka gaitasun bat beste generoek ez dutena, eta da hitz gutxikin gauza asko esan dezakezu. Eta uste dut zerbait salbatuko bada, egunen batean, hemendik 200-2000 urtera, poesia izango dela. Ze azkenean zer salbatu da iraganetik, ez? Bai, novela potoloak eta horrela, baina azkenean aipuak dira batzutan, esaldiak, jaikuak, poemak, ez? Eta uste dut hor kondensatzen dela benetan literatura. Eta oso zaila dela poesia egitea, eta oso bigarren mailakotzat hartzen da poesia, ez? Eta pena da. Alde horretatik ni postuta nago, ze azken bolagoetan, egon dira emakumezkoen aldetik batez ere, poeta berri zoragarri bi deskubritu ditut, bat da Itziar Ugarte, duela gutxi kaleratu du liburu bat, gu gabe ere, Susarekin, eta bestea, duela gutxi, 21-ean, zeia 22-an gaude, 21-ean kaleratu zuen, 21 amaieran, eta 20-an Lizar Begoña kaleratu zuen Aro Behilegia, eta iruditu zitzaizkidan biak liburu bikainak. Eta batzuetan, badaude liburu batzuk eskuratzen dituzunak, eta ez dakizelan esan, hau oso gauza handia da, ez? Baina humanidadean konfiantza eta itxaropena bueltatzen dizutenak, eta uste dut liburu handi bi izan direla. Behar bada, ulertzen dut eurentzako zama handiegia dela hau esatea, baina nik sentitu nuen... Berriro esan duzu, sinisten dut. Bai, hori da. Humanidadea hemen dago, eta sinisten dut... Eta literaturak badu etorkizuna, eta gure literaturak badu etorkizuna. Gaur berriak agertzen zuen, egin dute olako esperimentu bat, poema liburu bat argitaratu dute, baina ez pertsona batek egin da, baizik eta programa batekin, eta gainera programa horrek inglesez egiten du, orduan, ideia batzuk esan, inglesez, poesia batzuk egin dituzte, programa horrek egin ditu, poesia horiek, eta gero beste programa batekin euskarara pasatu, eta hortxe dago liburua. Hau poesia alda, hau zer da? Esperimentu bat, bai. Esperimentu bat, artefaktu bat da, nik maite ditut artefaktuak, funtsean gizaki batzuk daude atzean, ez? Esan nahi dut hor, esaldiak edo berba jarri dituztenak pertsona batzu dira.
Nik uste dute ezakit 1000 urte barru gertatuko den, zegu ez gara hemen egongo eta auskalo nor egongo den hemen, ez? Baina gaur gaurkoz eta orain arte gertatutakoari ikusita, gizabanakoaren zena edo zelan esan, gauzarik autentikoena gizabanakoak dauka, ez? Ez dakit, oso zaila egiten zait, ordenadore batek hori eukitea. Bai, beste egunkari batean gaur notizia zen txuleta bat egiten nahi diala 3D olako zea batean, eta orduan esaten duzu, baina hori ez da ez okela, ez txuleta, ez izango du bai, okelaren edo txuletaren itxura, baina ez da zertarako... Tagian zaporea ere bai. Claro, zertarako nahi dugu hori. Hori da. Baina zergatik bilatzen ditugu benetazkoak ez diren gauzak, baina benetazko gauzekin badutenak olako antza pixka bat. Ez alda trampak egitea solitarioan? Bai, eta eraiki dugu mundu artifizial bat, holan kanpora begira dagoena, eta oso bizkor pasatzen dena, oso likidoa dena, Baumanek esaten zuena, ez? Eta ia ondarrik usten ez duena, ez? Baina nik uste dut denok behar dugula ondarra uzten duen zerbait, eta sakonagoa den zerbait, ez? Bestela, gure bizitzak ez leuke izango arazo edo kezka existentzialik, eta etengabe daukagu horrelako kezkak. Orain ikusten ari gara pandemia honetan, zenbat arazo sortzen dizkigun pandemiak, aurrera begira, zer gara, nor gara, hori da azkenean zertarako etorri gara, zer egiten dut nik hemen, hori dira betiko galderak sekula erantzuten ez ditugunak eta etengabe errepikatzen direnak, azkenean hori da, galdera horiek gara, eta nik uste dut, mundu hau, orain bizi dugun mundu hau, egia da, badago hor berba bat etengabe errepikatzen dana, baina, bizi garen sistema kapitalista da, eta konsumoaren gainean eraikita dago, eta konsuma etengabekoa behar du, baina gero azkenean zer da konsumo hori, horrek asetzen gaitu, argi dago ezetz, etengabe ari garelako konsumo hori egiten, ez? Literaturan ere bai, konsumo etengabekoa da, baina gero zerk betetzen gaitu, ez? Betetzen gaituzte oso gauza simplek batzuetan. Orduan, zertarako egiten dugu? Seguruen konsumo horren gurpil horrek eskatzen dituelako horrelako gauzak, baina funtzean gelditzen garenean eta persona batekin gelditzen zarenean, eta naiz eta abiadura bizian bizi, edo bizitzak gelditzen zaituenean, personaje honi pasatzen zaion bezala, hor zure buruan hasten dira planteatzen bestelako gauzak, ez? Gauza eternalak, oso primitiboak eta gizakiak beti errepikatzen dituenak. Gauza simple horiek, ez da, gure bizitza markatzen dutena gainera. Hori da. Literaturaz ari garela, nola ikusten duzu euskal literatura? Ez dakit galdetu daiteke hori, hain galdera zabala da, hain galdera generalista, baina... Ikusten dut, badagoala sorkuntza, egiten direla gauza diferenteak, egiten dira gauza tradizionalagoak, badago hor, daukagun kultura sistema oso txikia da, gure hizkuntzak milioi bat hiztun du gehien hangoitik jota, baina benetan kultura zaleak eta irakurleak oso gutxi dira. Eta nik batzutan inpresioa daukat autoelikatze bat dela gure literatura, ez? Guk idazten dugu, gure lagun idazleek irakurtzen gaituzte, edo irakurzaleek irakurtzen gaituzte, eurak idazten dute, guk irakurtzen dugu, eta hor gelditzen da holan oso modu bezakit, ez? Itzulpenak ere hor daude, pixka bat zabaltzeko, baino gila da, ez dela erresa euskarazko itzulpen bat, beste liburu askoren artean jarri eta saltzea, ez? Lehenengo filan liburu dendetan ez da erresa izango, ez? Ez da Madrilen edo beste edozein hiritan. Nik uste dut literatura badala bazterrekoa orokorrean munduan, ez? Leku guztietan, inglesez ere bai, ezakit, nik uste dute egon behar dela eta gustatuko litzaidake berrindartuago ikustea. Ikusten dut esatraterako gaur egun literaturara edo literaturatik bizi diren profesionalak euskaraz oso gutxi dira. Oso gutxi esku biekin zenbatzen ditugula.
Eta gainera bestelan askorekin Hori da, konpaginatuz edo hori da. osatuz euren lana. Bai, eta hor bai ikusten dut, uste dut, herri bezala behar dugula literatura indartsu bat gure neurrian, baina, esanguratsua, azkenean herririk aurreratuenak dira kultuenak ere bai. Eta uste dut bidea handia eta luzea gelditzen zaigula horra heltzeko. Ze bai begiratzen dugu batzuetan Europako iparraldeko joera horiek, baina nik ikusten dut estralurtarrak direla guretzako. Begira, Islandian Gabon gaua pasatzen dute, elkarri liburuak oparitzen eta liburu horiek irakurtzen. Nik hori hemen ez dut imaginatzen. Liburuak oparitzen, bai nik Gabonero oparitzen ditut liburuak. Seguruen asko irakurri egiten ez direnak, Eta da, agian muturreko egoera bat da, baina bai ikusten dut, Norvegian, Finlandian, Danimarkan, horrelako herrietan, badaukate kulturarako joera izugarria, eta kultura babestuta dago, eta kultura bultzatu egiten da. Eta nik hemen, ez dut ikusten hori momentuz. Batez ere, badinotzut, literatura ipatu dut, baina bakarrik musika egitetik zenbat bizi dira. Oso gutxi, oso gutxi. Eta antzerkitik oso gutxi, eta oso prekarietatean murgilduta dago gure literatura orokorrean. Eta kezka hori nolabait handitu egiten da ikusten dugunean, jende gazteak ere ez daukala ohitura handirik irakurtzeko. Txikitan, bai, irakurtzen diegu, hausgora behintzat entzuten dute, ipuinak eta istorioak eta nola kontatzen diegun, baina gero ja, umeak ematen du bakarrik lokartzen diren momentutik, ja, galdu egiten dutela literaturarekin lotura hori, Eta gazteak ere badirudi irakurri gehiegi ez dutela irakurtzen, Hor badago jauzi bat, nik uste dut nerabezaroan hasten dena, eta gero itzuli egiten zara, batzuk itzuli egiten dira literaturara, Eta hor dago olako nebulosa ilun eta zulo beltz bat, oso ondo ez dakiguna, nik uste dut lilurarekin ere zerikusia daukala. Nik goratzen dut literatura irakasle zoragarri bat izan nuela. Hori importantea da. Eta oso importantea da literaturara engantzatzeko. Eta goratzen dut oso irakasle punkia zela, baina irakatsi zigun zein den benetan literaturaren garrantzia. Eta iruditzen zait hori oso importantea dela. Eta gainera, irakatsi ziguna zen literaturarekin gozatu daitekela. Ze agindu egiten dira liburuak, derrigortu egiten da irakurtzera, baina ez da irakasten gozatzen, Eta hori ere irakatsi beharko litzateke. Eta ez zaizu iruditzen batzutan, nik bintzat faltan botatzen dut gure kulturarekiko harrotasun puntu bat. Bai. Ez dugu harrotasunik, eta orduan, harrokeria ez da ona, baina harrotasun minimo bat izatea, nik uste dut ona dela, salbatzeko, gordetzeko, defenditzeko, eta ez baduzu hori egiten, desatxikimendua dago, eta azkenian ematen du gauzak, edozen gauza pasature, ez zaigula gehiegi inporta, Bai, ahalduntzea falta zaigu horretan, Eta nik uste dut zerikusia daukala gure hizkuntzaren egoera diglosikoarekin ere bai, Zelan dagoen, gero gure inguruan hizkuntza oso potenteak daude, eta horri aurre egiteko oso zaila da, eta asmatu beharko genituzke gauza liluragarriak, gure hautuen artean gurea ere egoteko, Eta behar bada hori ere falta zaigu, indarra falta zaigu, baina batez ere sinestea bai. Nik uste dut sinestea oso importantea dela, eta batzuetan ez dugula sinesten, baditugu konplejuak, txiki izatearen konplejuak, eta nik gogoratzen dut eskolan erabezaroan ezberdina izatea ez atsegina, zedanok berdinak izan nahi dugu, Baina gero denborarekin ikasten duzu ezberdina izatearen onurak, eta ezberdina izatea zain garrantzitsua den. Eta nik uste dut gainera, orain ikusten dut esaterako musika gazteak, ateratzen direla asko inglesez kantatzen, Eta hor dago konplejua, eta hor dago ahalduntze falta hori, Guk, Euskaldun bezala, zer ekarpen egin dezaiok egun munduari? Inglesez? Gu gara munduan hizkuntza hau ez dago beste inun bez. Hizkuntza zaharrenetarikoa da,
hizkuntza berrasmatzen, bere burua berrasmatzen asmatu duena, modernizatzen asmatu duena, 21. mendean dagoena, eta adituak eta kanpoan daudenak liluratuta egoten dira hizkuntzarekin, beste leku batzuetatik etorri egiten dira ikastera zelan lortu dugun hizkuntza berrasmatzea, zelan lortu dugun hizkuntzari heltzea, eta guk ez dugu sinisten, eta kanpotik etorri behar dira esateko, joe, zuek daukazuena izugarria da. Eta hori da, hain zuzen ere, kanpotik datorren jenteak zer eskatzen du? Ba ez du nahi bere herrian dagoena edo berea dena ikusi. Ikusi nahi duena da beste gauza bat eta beste ekarpen bat, ez? Eta horretan uste dut kale egiten dugula. Bai, sinisten baduzu, maitatu dezakezu, baina ez baduzu sinisten, sinistu, ez maitatu, ez zendu, ez. Eta badaude musika talde batzuk eta kantari batzuk erakutsi dutenak, zu mundura irten zaitezkela, zure hizkuntzarekin eta arrakasta eduki. Hor dago berritzarrak, hor daude negu gorriak, kortatu, hor daude kentzazpi, hauek denak. Madonak kalakaneko musika erabiltzen du, eta... Hori da, orduan, Madonna etorri behar da guri esatera ze altxor daukagun, badirudi baietz. Bai, agian gazte askok esango luke momentu honetan, eurentzako kantatzerakoan behintzat hizkuntzak egiten direla likido bihurtu. Bai, berdin du, eta berdintzen gaituzte, eta uste dute arrakasta izango dutela hor kanpoan, ez? Beti bilatzen dugu arrakasta kanpoan. Kanpokoek eman behar digute nolabaiteko legitimizazioa, ez? Bai, gu ez gara gehiegi filo, guk egiten dugunaz, eta orduan kanpotik etorri bihar. Hemen famili txiki batean gaude, norbaitek zerbait esan nahi badu, galdetu, esan, lasai aski, benetan, bueno, hori, talde txikian gaude, eta edozen gauza ondo etorria izango da, eta benetan. Gauza bat, Goizalde, ze liburu irakurri duzu azken aldi honetan nola bereziki gustatu edo atentzioa deitu dizuna? Bereziki gustatu zaidana eta bueltaka ibili naizena horrekin, zerikusia dauka eta oso lotuta dago hitz egiten ari garen honetaz, el entusiasmo izena dauka. Remedios Zafraren, saiakera bat da. Remedios Zafra filosofa bat da andaluziarra uste dut, eta idatzi zuen liburu hau, eta horretan kontatzen duena da, kulturgileak zelan dauden prekarietatean, eta zelan prekarietatetik lan egiten duten, eta zelan sistema aprobetxatzen da gure entusiasmoaz gu prekarietatean mantentzeko, ez? Iruditu zait izugarri ona eta oso liluragarria. Eta atzo erosi nuen liburu bat, Ben eta bizena dauka, baina ez dut gogoratzen izena, eta titulua ere El nudo Windsor izena dauka. Korbataren... Bai, hori da. Eta kontua da, fikzioa da. Protagonista Elizabeth Queen da, eta gauza da Windsorreko gazteluan nunbait gorpu bat agertzen dela, eta bera Agatha Christieren egingo du, eta ikertzen hasiko da hori dena. Novela beltza, beraz. Novela beltza. Eta izugarri gustatu zitzaidan zera, azala eta baita ere historia, eta pentsatu nuen, erosi behar dut. Novela beltza gustatzen zaizu? Beste barik, bai, gustatzen zait, batzutan bai, interesgarria, ondo idatzita badago asko gozatzen dut liburuarekin. Eta horrekin asko gozatu dut. Eta Itziar Ugarteren liburua, poema liburua asko gozatu dut. Gozamena esaten dugunean, zer da, divertitu egiten dizula, zerbait berria erakusten dizula, beste modu bat gauzak esateko, zer da, liburu batekin gehien gozatzen duzuna? Bete egiten zaitu, identifikatuta sentitzen zara momentu batean liburu horretan, eta batzuetan mina ere badauka, eta min horrek ere berdintzen zaitu, eta ikusten duzu zure buruan, edo liburu horretan zure burua dagoela, baina bestea ere bai, ez badago nolabaiteko zubi bat, liburua da zubi bat idazlea eta zure artean irakurle bezala, ez? Eta hori gustatzen zait. Eta gustatzen zait gozatzea poema batekin esate baterako ondo idatzita dagoenean poema bat eta zerbait sentiarazten dizunean,
zerbait mugitzen dizunean urdailean, eta unkitu egiten zaituenean ere bai, hori gustatzen zait. Irakurri dituzun liburuen historia egingo bagenu, zer egin duzu gehiago, negar edo barre liburuekin? Negar seguruen. Barre gutxi, ze oso gutxi idazten da, bueno, Euskal Herrian umorea gutxi dago, baina esan nahi dut literaturan, baina orokorrean munduan ere ez da umore askorik egoten, Gogoratzen dut behar bada lehenengo liburua euskarazkoa izugarrizko barreak botan nituena izan zen, bueno, denok seguruen barre egin dugu liburu honekin, Kutsia Zubidea Isabel, eta horrekin barre asko egin nuen. Eta hortik aurrera, orain irakurtzen ari naiz Berto Larrietaren Egia Berdaderua, umorea daukana ere bai, eta bueno, divertitzen ari naiz bai, ezberdina da. Etxean irekiak zer dituzu liburu bat baino gehiago? Pilo bat. Mesanotxian, mailan, sofan? Nahiko kaotikoa da nire etxea liburuz beteta, eta gero ikasi dut liburuak abandonatzen ere bai. Gustokoa ez baduzu, horri alde batzuk irakurri eta ez bazaitu engantzatzen, utzi egiten dut. Honeaino. Hori lehen ez nuen usten, eta mailaeraino irakurtzen dituen, eta ikaragarrizko sufrimentua eragiten zidan, eta zerrea ere bai. Zer idatzi du honek? Eta orain ja zuzenean utzi egiten dut. Eta uste dut hori dela osasuntsua, liburua asko daude, eta sufrimendua eragiten badizu izan behar da liburua ona delako, eta bere helburua hori delako, ez? Liburu asko daude, benetan, eta nola egin aukeraketa hori, ez? Zergatik, interes bereziak sortzen dizu liburu honek, ezagutzen ez badu zure atentzioa deitu dizu portadak edo tituluak, hemengo literatura saiatzen gara dana irakurtzen, baina danare ezin da, nola egin, ez da? Hori azkenean norberak egin behar du aukeraketa, eta beste batzuetan norbaitek esaten dizu, liburu hau irakurri, ze oso ona da, eta niri asko gustatzen zait, eta erosten duzu, edo norbaitek ikusten dizu eta irakurtzen duzu, begira, orain utzi didate Sara Mesaren liburu bat, oso modan omen dago, Un amor, uste dut dela, irakurtzeko, eta hor daukat irakurtzeko, lagun batek esan zian hau irakurri behar duzu, eta hor daukat. Eta egia da, batzutan ahoz-ahokoak funtzionatzen du, eta norbaitek esaten dizu irakurri hau edo irakurri bestea, baina nik pena bat daukat, eta da, uste dut aurre eta gazte literaturan gauza on asko egiten dela, eta ez daukat denborarik irakurtzeko. Eta iruditzen zait, gauza onak pasatzen zaizkigula. Denetarako ez dago. Ez dago denborarik. Denetarako denborarik ez dago, eta aukerak egin behar. Esaten izuen bezala, galderaren bat edo zerbait komentatu nahi izan ezkero, eta bestela uste dut gauza asko eta hitz egin dugula, pasatu gara mendik eta handik eta handik, eta ez baduzue ez ere esateko gian bukatu ingo genuke. Ordu bete daramagu hemen hitza eta pizza, eta segurazki garaia da esateko mila esker hemen izateagatik, mila esker Goizalde, zorionak, Krakobia honengatik, eta irakurri Krakobia ez baduzue irakurri. Historia honetan momentu batzutan parre, eta beste momentu batzutan esaten dugu, ze gaizki pasatzen dan ospitaletan, baina ospitaleko esperientzia hori uste dut danak daukagula. Ez bagara gu geu ere egon, beti egon gara norbaiten ondoan, momentu gogorrak izaten dira, ez da? Oso gogorrak izaten dira, ez bazoaz, ume jaio berri bat ikustera. Hori beti diferente izaten da, horrek postasuna ematen du, baina bestetan ospitaleak, eta garai hontan gaina zer esanik ez, ez? Asko sokerrago, eta... Nik uste dut, begira, historia hau gertatu izan balitz orain, seguruen ezberdina izango litzateke kontaketa. Seguru, bira, esate baterako, bisitarik etzen hon izango. Hori da, hori hasteko. Hori hasteko. Eta bakardadearen sentsazio hori askoz gordinago izango litzateke. Eta gero, etengabe entzuten ari gara, hildakoak, eta seguruen paranoia, nolabaiteko paranoia sortuko litzateke. Nola zan lehenengo titulua? Gaur ez zara hilko. Gaur ez zara hilko. Bueno,
ojala ez gaur eta ez bihar, eta ez egun askotan luzaroan. aberre itxaroten gaituzten. Hori da. Orgoian, obian, Hori da. esan bezala, 1000 esker eta beste bat arte. Agur. Mesedez, itxaron